egin dezagun otoitz. Hoi Jainko, bekatarientzat errokia zera, eta zure santuentzat zoriona. Maria Luxan zure santutzariaren gorpuari, giza bidez lur ematera goazen honetan, egizuarren parte du zure aukeratu ekin zeruko zorionean, eta bizitza honetako heriotza lokarrietatik askatuta, emaiozu zure aurpegiaren aurrera agertzea piztuera egunean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Makariara bigarren liburutik. Egun haietan, Judasek, Israelgo buruzagiak, gudarien artean zilarrezko 2000 txanpon biturik, Jerusalemera bidali zituen, bekatuen barkamenerako oparia eskain zezaten. Jator eta prestu jokatu zuen, piztuera baitzuen gogoan. Izan ere, eroritako gudarien piztuera itxaron izan ez balu, alferrikakoa eta zentzugabea izango zen hildakoen alde otoitz egitea. Baina zintzo hiltzen direnek, sari bikaina izango dutela uste baitzuen, asmo santua eta ederra izan zen ura. Horregatik, eskaini zuen bilenaldeko barkamen oparia, beren bekatuetatik libre gera zitezen. Jaunak esanak. Jauna zuekin. Jesu Kristoen evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikasleen, ez izan kezkarik, sinetsi Jainkoagan eta sinetsi nigan ere. Nire aitalenean bizitoki asko dago, horrela izan ez balitz esango nizueken. Orain, zuentzat tokia prestatzera noa. Joan eta tokia prestatu ondoren, berriro etorri eta nirekin eramango zaituztet. Ni nagoen tokian, zuek ere egon zaitezten. Zuek badakizue ni noan tokirako bidea. Tomasek esan zion, jauna, ez dakigu nora zoazen eta nola jakin bidea. Jesusek erantzun, ni naiz bidea, egia eta bizia, ezin da inor aitagana joan nire bidez izan ezik. Jaunak esana. Edozein tokitara, edozein helburutara, edozein helmugatara iristeko ezinbestekoa dugu bidea zein den jakitea. Eta aldi berean ere bidea ikusi ahal izatea. Hoxe dugu, hain zuzen ere, ezinbestekoa. Edozein esparrutan, edozein kontestutan hizketan ari gerala ere. Eta gure bizia gogoan hartzen dugularik, gure biziak ere helburu bat baduela, zentzu bat baduela, esan nahi bat baduela, hau da, ez dela kasualidade huts bat,
inongo zentzurik ez duena, baizik eta gure biziak badu helburu bat, badu esanahi bat, badu zentzu sakon bat, eta gure bizian aurrera segitzeko ere ezinbestekoa dugu bidea zein den jakitea. Jesusek argi eta garbi ematen digu erantzuna. Ni naiz bidea esaten digu Jesusek. Ez hori bakarrik esaten digu ni naiz bidea, egia eta bizia. Horixe da Jesusek Tomasi bere ikasleari esandakoa eta kristauengan grabatuta bezala gelditu den esaldia edo egon beharra duten esaldia. Ezinbestekoa dugu garbi edukitzea hori. Jesus da bidea, egia eta bizia. Ezinbestekoa dugu Jesus bere argia, bere grazia, gure bizian aurrera segitzeko, gure helburura seguru ailegatzeko. Jesusek maite gaitu, Jesusek bere evangelioan erabat hori transmititu nahi izan digu, maitasuna, errukia, konprentsioa, berak gurekiko daukena eta gure artean edukitzea nahi duena. Horregatik, gure bizitzaren helburua kontutan hartzen dugularik, eta ez bakarrik mundu hontan ez bai daude betiko, baizik eta baita ere, heriotzaren ondoren dagoen gure bizitza kontutan hartzen dugunean, ezinbestekoa dugu Jesusen maitasun hori, Jesusen erruki hori gogoan izatea. Itxaropen iturri sakon bat bezala. Horregatik heriotzaren inguruan, naiz eta heriotzak mina eman beti. Jesusek nahi du guk itxaropen hori eduki dezagula. Berarengana goazela, berarengatik gatozen bezala. Gure biziak helburu hori daukela, eta jagoiko onak betiereko atsedena eta zoriona eman nahi dizkigula. Lehen edo beran dugu, dano area joan beharko dugu, eta beti mingarria da, beti bine ematen du, edozen momentutan gertatzen dela ere heriotzak, baina itxaropen horrek ere argitasuna, indarra, bizipoza ere eman behar dugu. Hori nahi du Jesusek, hoxe ulertarazi transmititu nahi du gure hartzailenak. Gaurkoan, Maria Luisa despeditzera hemen elkartu bera. Bere parrokian, Leitzara, Basarritarra eta gure basarrietako jendek azkeneko 100 urtetan halako ezaugarri konkretu batzuk izan ditu. Eta, oindala 100 urteko ingurutan eta modu hortan agertzen ziren gure basarrietako jendek. Izan du dira euskaldunak, euskeraz egiten dutenak. Izan du dira langileak lanean fuerte ditutakoak eta izan du dira fededunak. Fedea sakonki bizitu izan du dutenak. Hori goitxatu izan du da, iragana etorkizuna zein izango den ez dakigu, baina horiek dira gure sustraiak. Eta Maria Luisa bezalako pertsonek gogorazten digute errealitate hori. Gure fedeak zenolako presentzia eduki duen gure basarrietan, gure etxeetan, gure herrietan. Eta eskatzen diogu jangoiko onari Maria Luisari eman dezaiela betiereko atseden hori. Betiereko atsedena, bere lan guztiena, betiereko zoriona. Eta honekin bukatuko dut, ahaztu gabe gure irakoekiko harremana ez dela heriotzarekin batera bukatzen aldatu baizik. Horregatik eskatzen diegu jangoiko onari goiko zeruan eduki bezala Maria Luisa gure senidean, berak handik gurean egin dezan. Cristo bitarte hartuz,
Kristo gure jaunaren bitartez. Jainko guztizona, Maria Luisa zure sartzailearen salamenerako eskaintzen dizugu opari hau, eta hausnez eskatzen, zure semea salbatzaile itortu duenak, epaile egonkitzu arki bezala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Era guztien aldeia, gu guztiok betirako hilez gaitezen. Gehiago oraindik bere bizien eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru talderekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zegoela, ongi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta
jan guztiok ondatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoak berdin lagizakirik, berriz eskerrak emanez bere ikasleei eman ziren esanez. Hartzazue eta eran guztiok ondatik, hau nire buraren karizatata, itun berri eta betiko garen odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko usuriko dena. Egizue hau nire horregarri. Eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zaban dira horretu zurentzat. Eramaztu maitasun osora, Francisco gure ikasantorekin, Francisco gure gozenarekin, eta lizitzon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, gaur mundu honetatik, zure gara eraman dutzu, Maria Luisa, zure zerbitzaria. Heriotean zure semearekin bat egin dira, iztueran ere berarekin bat izan dadila. Gogoan izan jauna, iztiru zaropenean duan gure semeareak, eta hilako guztiak ere. Ahar izazuzu lartegiaren dira. Errun izakizigu garren, gu guztio betiko bizitzea initzen zamu, hango korean ama Maria Eugenia batxorekin, haren senar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizali guztietan, zure alizkide izan diren santuekin. Haiekin batean, gorez ezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honetan, zuriakitan jasoikoa guztion horri, Espiritu Santuarekin batean, osteta aintza guztia, gizalditan gizaldi guztietan. Batzaileak egitu dutera gutxiari jarraituz, bildu kalme esan dezazu. Betiko zorionaren itxaropenean,
Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jaun esnada apostoluei bakea duzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismeni eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala eman duzu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baitzena, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eman duzue bakea. Jangoikoaren bihotza, zukentzen duzue bakea, errege jauna. Jangoikoaren bihotza, zukentzen duzue bakea, errege jauna. Jangoikoaren bihotza honak munduko bekatuak kentzen duena zorion zuak jaunaren beharrituak.
parrokiaren izenean eta familiaren izenean, eskerrik asko gaur honean bezalaten guztioi, Maria Luisa gure senideari azken agurra egitera, familiari une samin hauetan gertutasuna jartzera eta jangoikoari bere arimaren bidea erregutzera. Ohiturari bezala, igandean ere bezan nagusian, bereziki gogoan hartuko dugu berriz Maria Luisa gure senidea. Eta orain, kanpo santu alderun zabiko horretik, azken erresponsoa egin ezan. Sakrifizioen bidez garbiturik eta pekatutik askaturik, iritsi bezala piztueraren betiko zoriona, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin, bebeka zaitzatela jaiko guztianak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren ean.